Ikasketei dagokionez, nik euskaraz egin ditut beti, ikastolan, Hegoalde ikastolan ikasi nuen, euskaraz. Gero ere institutua Iturraman euskaraz, eta orain aukera izanen dut EHUn euskaraz ikasteko antropologia. Orduan alde horretatik ongi. Aixiari dagokionez, lagun artean ez dugu euskaraz egiten, nahiz eta aukera dugun izan ere guztiak euskaldunak gara, denak D ereduan ikasi dugu, baina badirudi oraindik ez dugula autu hori egin eta momentuz gure aixialdia gaztelera hutse ez egiten dugu. Nire dagokidanez, nik euskal ikasketak ikasi nituen Gasteizen, euskal filologia, eta beraz bai ikasketak eta bai bertan sortutako lagun artea erabat euskalduna izan zen, zorionez. Eta gero Iruñera itzuli nintzen, eta aurten, pixkat paradogikoa edo da, baina D ereduan ibili naiz gaztelania irakasle. Nire kasuan euskeraz ikasi dut guztia, aurreskolat ikasi eta karrera amaitu arte. Karrera amaitu nuen orain dela urte eta erdi, kazetaritzako gradua egin nuen EHUn, eta dena euskeraz. Eta, apostu genuelako, behintzat karrera itxita, nik euskeraz lan egin nahi dudala ikusita, horrela egiteko. Etxean euskeraz egiten dugu, egunean gainera, anegiarekin bai gurasoekin. Eta gero lagun artean da nire egoera, bereziagoa ez dakit, baina desberdina bai. Ze salbuespena ez da izanen, asko gonen dira horrelakoa, baina nire kuadrilan batzuek euskeraz badakigu eta beste batzuek ez. Batzuk garelako D ereduan ikasiak eta beste batzuk A ereduan ikasiak. Eta horrek eramaten gaitu beti erderaz egitera. Beti ezpada kasu gehienetan. Penaz, baina horrela da, hori gertatzen da. Dena dela esan dut zorionez, eta ni asko pozten dagoen zerbait da. A ereduan ikasi duten zenbait lagunek orain eman dute pausua euskaraz ikasten hasteko, euskara ikasten hasteko, eta ni oso pozten nago horrekin. Eta orain esan dezaket eta asko pozten nagoela nire lagunen artean, nire kuadrilan bertan, A ereduan ikasitakoak diren batzuk hasi direla euskara ikasten, eta 21 urterekin euskara ikasten hasteak erakusten duela, hor gogoa badagoela edo behintzat aldeko jarrera bat badagoela. Nik uste dut gazteleraz lagun artean egiteko ohitura nahiko naturala eta nahiko inertziazkoa dela, ez? Azkenean beti pixka bat gehiago kostatzen da edo esfortzu berezi bat egin behar dugu euskaraz egiten dugunean. Azkenean ohitura kontua da eta ikastolan, institutuan eta klasetik kanpo beti egin izan dugu gazteleraz gure artean, eta hori aldatzeko hori Nitza Kuadria bezalako ekimenekin ere aldatzen hasiak gara. Ni gaineratu nahiko nuke alde batetik arrazoi bat hori dela ohitura falta edo agian batzuei esfortzu handiagoa eskatzen dira euskaraz egitea. Are gehiago lagun artean eskolan ikasi duguna delako euskara nolabait akademikoa edo formala ez, eta lagun artean egiteko agian ez dugula baliabiderik. Uste dut oso garrantzitsua dela ere eskolan hori lantzea, nola lagun artean euskaraz egiteko moduak. Eta bestetik hori, eskola askok lotzen dutela euskara eskolarekin eta beharrarekin, inposizioarekin, eta batez ere instituto garaian askok nahi dutena da eskolatik urrundu edo nolabait bere tokiak kendu ez nolabait, eta horren arira euskararekin gauza bera gertatzen da eta nahi dutena da rebeldia puntu horrekin ez, euskara eskola bada, euskaraz ez dute egingo. Nik uste dut horrekin daukala lotura eta gero ja adinean aurrera ginala eta batez ere instituto garaia pasata asko ja kontzienteki hartzen dutela euskaraz gehiago egiteko erabaki hori. Orduan iruditzen zait Johanesen adinekoen kasuan edo agian urteak aurrera joan ala, gure kasuan gertatu den bezala gero eta gehiago ingo duzuela euskara. Nik gehitzearren ere eskolatik, institutotik edo 18 urterekin ateratzen zara jakinik nola azaldu adibidez frantziar iraultza euskeraz, baina ez zara ateratzen ez zara kapaza pertsona bat euskeraz iraintzeko edo dena delakoa egiteko.
Orduan horrek bai markatzen duela, azkenean euskara klasifikatzea modu akademiko batean eta ez modu natural eta egunerokotasuneko hizkuntz bezala. Eta hori azken finean sorgin gurpila da, esan nahi dute, horrela ikusita hizkuntza akademiko bezala edo gutxienez mugatuta, horrela esparru horretara, jendea ez da eroso, gaztea, ez gara eroso sentitzen lagun artean, aisialdian edo baita juergan ere euskeraz egiteko, gero eta gutxiago egin, orduan eta deserosoago gaude, eta hori sorgin gurpila da. Gero beste kasu batzuetan gertatzen da, batzutan gurasoek noizbait euskara ikasi eta seme-alabi euskaraz egiten saiatu, baina batzutan seme-alabek ez dute, ez dakit, nahiagute erderara jo, eta seguraski zuk esan duzunaren gatik izanen da, baita rebeldia puntu horrengatik ere. Uste dut, guk euskara etxean jaso dugunak izan gaituzkela bultzatzailez eta animatuko dituztenak besteak horretara. Lortu beharko genukena itzateke, ikuste euskara badituela aski baliabide edozein esparrutan, edozein jarrerarekin, edozein, humorea edozein izan da ere, ez da, euskaraz egiteko baliabide aski eta sobra dituela. Baina horretarako arituta lortuko dugu hori.